Eguerdion, ongi etorriak, zuen fedia bezkortu nahiez, otoitzaldi ontara etorri zeraten guztioi. Gabonetan pozaren pozez ospatu genuen jaunaren jaiotza eguna. Gaur berriz, Jesus Jerusalengo tenplura eraman zuten eguna dugu. Jesus aurkeztean, itxuraz, lege betetzea besterik ez zuten egin, baina fededunen herriari bidera irten zitzaion Jesus. Espiritu Santuak erakarririk, han zeuden Simeon eta Ana zoriontsuak. Eta espirituak berak argiturik, haur txikiarengan jauna ezagutu zuten, eta pozik eman zuten haren berri. Gu ere goazen jaunaren etxera, Kristoren bidera. Ogia zatitzean aurkituko eta ezagutuko dugu bera. Jarri gaitezen zutik eta hasi dezagun gure otoitzaldi hau abestuz. Jainko gizon eginari, agurrospe onespena, Jesucristo erregeni, esker otoitz maitasuna, Jesucristo erregeni, esker otoitz maitasuna. Mundu guztiak bete dezala, Jesucristoren legea. Mundu guztira heldu dadila, harek dakarren argia. Denok. Jainko gizon eginari, agurrospe onespena, Jesucristo erregeni, esker otoitz maitasuna. Jesucristo erregeni, esker otoitz maitasuna. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Mundu osoarentzat argi den Jesus jauna, Andre Mariaren semea, bego zuekin. Eta zure espirituarekin. Gure Eukaristiari hasiera ematea, suspertu dezagun gure itxaropena, pantailan daukazuen otoitza esanez. Zeruan zauden aita, Zure seme eta gure anaia den, Jesukristorengan eman diguzu fedeak, eta espirituagan gure bihotzetan isuria izan den karitatearen garrak, esna dezatela gugan zure erreinuaren etorrenan itxaropenaren zoriontasuna. Zure graziak bihur gaitzala gizakia eta kosmosa orduko duten evangelioaren azien ereide zintzo, zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean, gaitz ororen indarrak gainditurik, zure aintza betiko agertuko denean. Jubileuaren grazia, sustatu dezala itxaropenean, erromes garen ongan, zeruko ondasunekiko leia,
eta isur dezala mundu osoarengan, gure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri beti ere jainko berenkatu horri, gorespen eta aintza, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren aurrean goazen jaunaren errukitara eta jaso dezagun bere barkamena. Jesus jauna, zuzara gure Jesus jauna, zuzara sinismenaren oinarria, erruki jauna. Jesus jauna, zuzara gure itxaropenaren indarra, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, zuzara gure maitasunaren janaria, erruki jauna, erruki jauna. erruki dakigula jainko guztizona, eta gure pekatuak barkatu dit, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Berriz denok, aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Baina handita eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita alguftituna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Zu bakarrik santua Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argita. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko alguztidun beti erekoa, zure seme bakarra, gurea bezalako giza izatez jantzirik,
aurkeztu zuten gaurko egunez Jerusalengo tenpluan, egizu jaun handi horrek, aurkez gaitezela gu ere bihotz garbi zure aurrean. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jainkoak ez du bere herria inoiz baztertua uzten. Esperantza biziz itxarondakoa agertzen da tenpluan. Fededun argitzu eta itxaropensu izateko deia dugu hori, ala esango digu Malakias profetak. Dios nunca abandona a su pueblo. Saber esto es una llamada a vivir en esperanza. Escuchemos del libro de Malakias. Malakiasen profezia liburutik, honela mintzo da jainko jauna. Hor bidaltzen dut neure mesularia, nire aurretik bidea prestatzera. Eta berehala etorriko da bere santutegira zuek, bila zabiltzaten nagusia, eta irrikatzen duzuen itureko mesularia. Horra, non datorren dio jaun ahal guztidunak. Nor jasan haren etorrera eguna, nor zutik egon ura agertzean, urtzailearen sua bezala izango da, garbitzailearen lintxiba bezala. Urtu eta garbitzeko eseriko da, zilarra eta urrea garbitzen diren bezala, halaxe garbituko ditu lebiren ondorengoak. Jaunari opariak behar bezala eskainte zaizkioeten. Orduan, atzekin izango zaio jaunari Judako eta Jerusalengo oparia, lehengo garaietan bezala. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. badator jauna, ospe handiko erregea. Denok? Badator jauna, ospe handiko erregea. Ate buruok zabal zaitezte aspaldiko ateok, badator eta errege ospetsua. Ospe handiko erregea. Nor da errege ospetsu hori, jauna da indartsu eta ahaltsua. Jauna guduan ahaltsua. Badator jauna, ospe handiko Famili berekoak odol eta haragi bat bera dute. Jesusek ere gure odola eta haragia hartu zituen. Heriotzaren beldurrez bizitza guztian morroi zeudenak askatzeko. Hala esango die San Pablo ebertarrei. A los que han vivido toda la existencia de miedo a la muerte, quiere liberar Jesús. Escuchemos a San Pablo. Ebertarrei egindako gutunetik. Familia bereko seme-alabek odol eta haragiberak dituzten bezala, Jesusek gizakiaren odol haragiak hartu zituen bere heriotzaren nagusia den deabruak eseresteko eta
heriotzaren beldurrez, beren bizitza osoan esklabo bizi zirenak askatzeko. Jesus ez baizen aingeruei laguntzera etorri, Abrahamen jatorrizkoei baizik. Horregatik, gauza guztietan bere senideen antzeko izan behar zuen, apaiz nagusi errukitzu eta jainkoari dagokion gauzetan fidagarri izateko. Herriaren bekatuak barkatzeko gai. Bera ere nekeetan probatua izan zelako, orain gauza da probaldian daudenei laguntzeko. Jaunak esana, Esker hartzunin jauna. San Lukasen evangelioan, Jerusalen da Jesusen aurkezpenaren abiapuntua. Eta hiri bera izango da Jesusen ibilbidearen helburua, bere nekaldi eta heriotzaren gune. Jesukristo da herri guztien jauretxe berria. Jesusen erakutsietan aurkitzen du fededunak bizikera berritzen dion bizilekua. Entzun dezaiogu orain evangelioan arreta osoz. Zutik jarri aitezen, aleluia bestuz. Denok, aleluia. Aleluia. Atzerritarrak argitzeko argia, eta zure herri Israelen edergarria. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aintzazunik jauna. Mariarentzat, Moisesen legearen arauera, garbikundeko egunak bete zirenean, gurasoek Jerusalena eraman zuten Jesus, jaunari aurkezteko. Jaunaren legean idatzirik baitago. Lehen semea jaunari eskainia izango da. Eta opari egiteko, jaunaren legean agintzen duen eran, bi usapal edo bi usakume. Simeon izeneko gizon bat bizi zen orduan Jerusalenen,
gizon zintzo eta jainko zalea, Israelen poza itxaroten zuena, eta Espiritu Santua berekin zuena. Espiritu Santuak adierazi zion ez zuela heriotzerik ikusiko, jaunaren Mesias ikusi arte. Eta Espiritu Santuak eraginda jauretxera joan zen. Gurasoek Jesus eraman zutenean, legeak agindua arekin betetzera, hartu zuen Simeonek aurra besoetan eta jaungoikoa bedeinkatu zuen esanez. Orain, utz dezakezu jauna morroi hau bakean joaten, zeuk hitzeman bezala. Ikusi baitute nire begiok zurekandiko salbamena. Herri guztien aurrean ipini duzuna, atzerriak argitzeko argia eta zure herri Israelen edergarria. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna, Arantzazu zale maiteok. Gaur igande izanagatik, otsailaren 2 jaia ospatzen dugu, kandelailu edo kandelario, kandelen bedeinkatzeko eguna bezala daukagu egun hau. Eta bedeinkazio horrek badu arrazoi bat funtsezkoa, Jesusen bizitzako misterio bat ospatzen dugula. Mariak eta Josek beren seme Jesus tenpluan aurkeztu zutenekoa, jaunaren aurkezpena. Tradizio zahar bate dio, eguna gauari oskaka hasi zitzaionetik, guretzat egu berritik, 40 egunetara festa egiten zela, zeren eta gero eta nabarmenago ageri baitzen eguzkia gauari irabazten ari zitzaiola, eta nekazal inguru giroan posteko arrazoia bazen. Peio Zabala bere liburuan dio ordubete luzatu dela eguna dagoeneko. Gu kristauontzat, nor da eguzki berria? Jesus Nazarretara da guretzat eguzki berria, ilunpeari nagusitzen zaion argia Jesus da guretzat. Simbolikoki noski, egu berriz ospatu dugu bere jaiotza, eguzki berria, eta gaur 40 egunetara konfirmatzen dugu, sendoa gautzen dugu gure ustea. Eguzki berria ari dela, gero eta gehiago, eguna argitzen. Jesusekin bizi dugun esperantza da. Ez goaz ez ilunpetara, edo ezerezera, aitzitik argira goaz Jesusekin betetasunera. Jesus gero eta gehiago argitzen doa gure bizitza, gure ingurua, gure bihotzak. Horretara dator evangelioan irakurri dugun pasartia. Bai estampa polita, ez da. Maria eta Jose Jerusalemeko tenplura doaz, Jesus haurtxoa aurkeztera. Eta han, ez apaize, baizik eta bilaiko adinekoek egiten diete harrera. Ikusten dutenaren aurrean pozez zoratzen. Simeon eta Ana, atxun amonak, adin handikoa, itun zaharraren lekuko bezala ageri dira. Espiritu Santuaren eraginpean, sinesmenean eredu ditugu, beraien otoizkartsua esperantzan ondua da. Jesus haurtxo niminoaren gan ezagutzen dute
itxaroten zutena. Aurra, txikia, pobre izatea, ez da oztopo Jainkoaren eskoa ikusteko. Liburu santuek esana baiesten dute, Jainko herriaren itxaropena betea dela aitortzen dute, askatasuna edo salbamena iritsi dela, nazioak argitzeko argia eta Jainko herriaren ospearen aurrean daudela, urteetan espero izandakoa aurrean dute, hainbestekoa da beraien poza, ze Simeonek dio bere ametsa bete dela eta hiltzen ahal dela. Anak bere aldetik askatasuna itxaroten zuten guztiei berri ona zabaltzen die. Hainbeste urtez espero izan zutena bete da. Esperantzaren fruitua dute aurrean eta pozetan zoratzen ageri dira. Galda dezaiokegu geure buruari, zertan edo zeinengan oinarritzen den gure itxaropena, zenbateraino pozten gaituen Jesus gure bidelagun izateak. Jesus ezagutzeak eramaten algaitu bere berri ematera, bizi hobeago baten bila dabilen munduari, Jesusen garaiperanen esperantzaz bizi algera. Jesusek betetzen aldu gure itxaropena egiaz. Bizitzako egoera latzetan ere, zoritxarrean eta nahi gabean jakin dezagula, Jesusengan jartzen gure itxaropena. Erne eta adi egon gaitezela, Jainkoaren erregetzaren ezaugarriei, Simeon eta Ana bezala, eta Jesusek argi dezala gure ilunpea. Kandela hilu egunera itzuliz, kandela berenkatue gogora ekarri ezagutela beti, Jesus eguzki berria. Jainko herriaren askatasuna eta salbamena, herri guztien argia, eta gauden pozetan gure esperantza Kristo delako. Gaurko egunez, bizitza kontsakratuaren eguna ere ospatzen dugu. Hain zuzen, Evangelioko Simeon eta Ana bizitza konsakratuaren adierazle ere badira. Gaur beraz, beren bizia Jesusi eman diogun gizon eta emakume guztien eguna da. Kristo da beraien esperantza. Aldi berrien zelatan daudenen taldea osatzen dugu, Eliza elkarteren barruan, itxaropenezko bide berriak begiztatu eta seinalatzeko. Fraide eta mojak izan gaitezela argi mundu honetan Euskal Herrian. Otoiz egin dezagun, hala izan dadin, Jainko herri santuaren onerako eta gizadiaren pozerako. Homilian aipatu bezala, Mariak eta Jose Jesus hautsoa tenploan orkestu zutenean Simeonek hitz hauek esan zituen,
nire begiek ikusi dute nazioak argitzeko argia eta zure herriaren ospea. Eta hanak zoratzen ematen zien ingurukoei Jesusen berri. Orain kandelatxoak piztuko ditugu, guk ere aitor dezagun Jesus dela bideko argi. Jesus mundoko argia, Jesus zinezko egia, Jesus bizia, etxetan herrietan izan denen nauzia, guztiok zure baitan dezagun poz bizia. Jesus mondoko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko gure bihotz barruan piztu zure argia, gaitezen gu munduan argi jainkoz betea. Egin dezagun otoitz. Aita ona, amaigabeko argia zarazu, Jesus zure semea, herrialdeen eta munduaren argi bidari diguzu. Bedenkatuazu, orain piztu ditugun argi izpiauengatik. Hemen bildu garenok, elkarrentzat argi izan gaitezela, on eginez. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Eta Jesusen gandik jasotako argiarekin, aitor dezagun gure fedea ederra, bere eta gure aitarengan eta bizi gaituen espirituarengan. Sinesten alduzue jainkoa eta ahal guztiduna zeru lurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesukristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinatzetan hila eta obiratua, hilen artetik biztua, eta aitaren eskuinaldean jarriri dagoena. Sinesten alduzu Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesukristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugu fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Abez dezagun orain, deno batera, Jesus munduko argia.
Kandelaria egun honetan, otoitz egin dezagun munduko senide guztien alde, behar zuenen alde batik bat. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Eliz elkartea osatzen dugun guztion alde. Jesusek eman digun argi izateko agindua zerbitzuz bete dezagun. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Herrien zerbitzuan saiatzen diren agintari eta gidari guztien alde. Herri behar zuei laguntzen ari diren guztien alde. Beren zerbitzuaren sari bizipoza izan dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Bakardadean sufritzen duten guztien alde. Gure erietxe eta familietako gaixoen alde. Jaunaren hurbiltasuna eta gure laguntza izan ditzaten aurrera egiteko. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Eukaristia honetan elkartu garen guztion alde. Sinesmenean, itxaropenean eta maitasunean hazi gaitezen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Entzun aita zure seme-alaben otoitzak, eta emaguzu zure zerbitzuan bizitzeko adorea eta indarra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Atsegin dakizula aita ona, Eliza pozik egiten dizun eskaintza. Zuk nahi izan baituzu, zure seme bakarra bildots garbi zuri eskaini izatea munduaren bizirako. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan, jauna zubekin. Eta zure espirituarekin, Gora bihotza, jaunak aldauzkagu, eskerra jangoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, aita guzti santu. Zu bezala betiedekoa den zure semea, gaurko egunez eskaini zuten tenpluan, eta Espiritu Santuak adierazi zuen Israelen ospea eta nazioen ardia zela hura. Horregatik, pozez beterik, zu bidaritako salbatzailearen bidera goazela, aingeru eta santu guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, dire guztien jainko jauna, zeru lurra beterik dauzka zure iztila, Osana zeruko jenetan, bedekatu baiakaren izenean datorrena, Osana zeruko jenetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalitza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kalitza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egitzue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik, aita, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren karitza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango guan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean izango goan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere, arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsitezagun
Jainkoaren ama Mariarekin, haren senar Jose Santuarekin, Asisko Frantzisko eta Klara Santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarela, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean hemen. Epai guzula, egun honetako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorrunei, barkatzen diegu ezkero. Eskaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman dezaiogun elkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errokin jauna, jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errokin jauna, jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Emaiguzu bakea. Herri guztien argia dugu Jesus, salbamena. Zorionekoak jaunaren maira deituak, jauna, ni ez naiz inoz nire etxean sartzeko, baina esatzu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza, amen.
Jesus munduko argia, kanta dezagun denok. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia. Jesus jainko gizona, zuri gure bizia. Hartu gure jaunona, gugera den guztia. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia. Gure bihotz barruan piztu zure argia, gaitezen du munduan argi jainkoz betea. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia. Etxetan herrietan izan denen nauzia, guztiok zure baitan dezagun poz bizia. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia. Egin dezagun otoitz. Simeonen itxaropena bete duzun jauna. Emaguzu Eukaristia honi esker, zeure graziaren betea. Eta egizu, hark hil aurretik, Kristo besoetan hartzeko poza izan zuen bezala. Guk ere jaunaren bidera goazenok, betiko bizia iritsi dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Israelgo esperantzaren oparia Simeonen begiek ikusi zuten. Guk ere Kristau elkartearen ospakizun bakoitzean ikusiko dugu gure esperantzaren arrazoia. Besterik ez, manten zaitezela bizkor esperantza hortan. Nahi duzuen arte, agur. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedinka zaitzatela jainko guztizonak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Arantzazuko ama
jaunaren